Eskabiar taldea 2012. Urtean sortu zen Iturrama Institutuan. Gaur egun 5 partaidek oraindik mantentzen gara 2012. Urtetik, eta institutoko lagunak sortu egin genuen taldea. Bai beste partaide batzuk zaudela, gaur egun ez daudela, baina horrela sortu zen lagunarteko historia bat Iturrama Institutuan. Bai, batez ere, azkenean dimentsio handikoa gara bai partaide kopuruan begiratuta, edo batez ere kontzertu asko eman ditugulako. Eta Antoniok esan duen bezala, Iturraman lagun artean eta tontakeri artean sortutako talde bat, gure pixkat entretenimendua izatea pasa izan da, asteburuz asteburu taldearengatik kanpoan egon gara, eta guk espero baino urrutiago, iritsi gara urrutiago, edo gure helburuak bete ditugu gutxi gora bera, taldearekin. Izan gara talde bat, kosta zaiguna pila bat lehen diska ateratzea, zen lehen diska atera genuen 2007an. Maketa atera genuen 2006an, ez? Aurretik bertsoa jotzen genituen eta bertsoa jotzeaz pilat gozatzen genuen. Eta orduan ez genuen gure musika propioa ateratzeko beharrik ikusten. Heldu zen momentu bat, non Taxok uste dut esan zuela, edo... Zela ordua. Zela ordua, guazen zer egitera gurea. Eta gratu genuen maketatxo bat, 4 abestiz osatutakoa, eta soilik egun kopia fisika egin genituenak. Zer izan zen jendeak gure musika entzuteko, ez genuen beste intentziorik. Orduan zen 2007an atera genuen lehenbizikoa ez, Eskabian izenekoa, 2018an, edo 19an Bideak Larrai, 20an Izaera, eta orain 22an Irizar Zikina. Eta bakoitzak nik uste islatzen duela taldearen momentuko giroa eta nola ginen eta nolakoa ginen gure realitateak, ez? Azkenean lehenbiziko diskoa pixkat ez punkia baino askoz punkiagoa zen, etortzen ginelako bertsoa jotzeatik eta hori jorratzetik. Bigarrena bai dela Jamaikanagoa, justo sartu ginelako Jamaika musikan erabat. Hirugarrena da Izaera non jende gehiago sartu izan da taldean hainbat aukera gehiago daude musikaldetik, eta azkena bai dela Irizar Zikina pandemiatik atera eta atera dugun lan berria. Realitateak islatzen dituen diskak dira nik uste. Gauza askori buruz. Lokorren disko guztietan izan dira horrela. Izaera baita ere, bai agian Izaera hitzak hartzen duela bere barnean abesti guztien tematika, baina baita ere Izaera hitza oso hitz zabala da. Orduan izan daiteke bai Izaera politikoa, Izaera pertsonala. Nik uste dut... Azkenean guk ez ditugu diskak orain arte gutxienez egin zentzu bakar batekin, baizik eta dira hainbat abesti, hainbat gainera letra egile ezberdin daude, hortaz bakoitzak hitz egiten du berak momentuan sentitzen duenari buruz, eta daude abestiak denetari buruz. Ez dago ardatz finkorik eta hortik aurrera zer ateratzea. Nik uste direla abestien bilketa bat da hau, eta dena englobatzen duena lehen abestia da, Irizar Zikina. Izaeran bai Imanolek izan zuela musikalki, nik uste dut gehiena berak egin zuela orokorrean. Eta bai, estilo jamaikarragoa daude, nahiz eta egon zenbat pintzela da hori musika beltza. Eta diskontan baita ere, Imanolek egin dituenak badute ia Jamaika horretik aldentzen direla eta jaten dira musika beltzara. Eta baita ere, jende berria sartu dela konposatzeko estiloan. Nahiz eta egon betikoa, Garatea eta Zeo badira puretiagoak zentzu hortan. Baina hainbeste jende izan da, baita ere, irekitzen da... Ezinezkoa da, zer finkoa egitea edo... Txabaude soul bat,
bestea nola ditzen da, indar berria, bada super rockeroa, badu zati bat badirudela, ez dakit, los jutas preste, ez dakit olako gauza. Osea, eski hainbeste jende izan da, pifostio bat. Eta batez ere nik uste influitu dela noiz konposatu diren abestiak, zen azken hauek bai direla rockeroagoak, zen roka gehiago igual entzuten ari ginen, eta adibidez Imanolek sortutako Enara igual izan dela lehenbizikoa konposatzen da super rocksteady motel bat, sortu zela kuarentena garaian, denak influitzen du eta argi dagoena da estilo asko daudela eta entzunez baduzu entzuteko super ona dela. Aurkezpen kontzertuak bukatu ditugu, eta orain tokatzen zaiguna da herriz herri, hiriz hiri joatea, festaz festa, txosnak, jaialdiren bat, jotzea. Orduan alduguna jotzea, disfrutatzea, eta azkenean 2020 eta 2021 urteetan egin ezin izan ez duguna egitea. Ezen azkenean guretzat kontzertu bakoitza da esperientzia berri bat, jende berria ezagutzea, jende zaharrarekin elkar ikustea, eta orain geroz eta gehiago. Bai badirela kontzertu berezi batzuk edo kontzertu berezi bat ez direla egingo dugula zen aurten 10 urte egiten ditugu. Horregatik zeozer berezia eginen dugu, baina bai, orain helburua jotzea eta bidaiatzea alden guztia. Bueno, kontzertuetara joatea espero dugu eta mila esker. Frantziako turra amaitu da. 21 etaparen ondoren badakigu zein den 2022ko irabazlea, Jonas Vingegaard Dinamarkarra. 21 etapa, azkar esaten da, Ia hilabete bat maila goreneko txirrindularitza ikusten. Saleentzat turra paradisua da. Halere, pentsatu momentu batez txirrindularitza gustoko ez duen, baina bizikleten friki fan batekin bizi den pertsona horietan. 5 ordu egunero telebista okupatuta tipo batzuk pedalak ematen dituzten bitartean. Hori bai benetako turra. Eta telebistan 5 orduko etapak ikusten dituztenak baino friki fan maila altuago bat existitzen da. Etapak korritzen den mendira igotzen dena. Horiek bai zaleak. Eta horien artean 2 maila ezberdintzen dira. Kotxearekin gora igotzen dena, terraza batzuekin, giroa ikustera eta parranda pizka bat botatzera, eta gero dago sale suprema, mendira bizikletaz igotzen dena. Hauek ez dute onartzen, ez dutela turrean parte hartzeko maila nahikoa, eta egun batez txirrindulari profesional sentitu nahi dute euren burua. Baina adi, ikusi dugunaren arabera, igual baten bat oraindik garaiz dago amets hori egi bihurtzeko. Euskal zaleak euskal txirrindulariak animatzera hurbiltzen dira etapetara. Halere, aurten bakarrik 4 txirrindulari euskaldun parte hartu dute turrean. Jonathan Castroviejo, Imanol Erbiti, Gorka Izagirre eta Jon Izagirre. Horietatik azken hau, Jon Izagirre, izan da euskal txirrindularien artean onena. 40. postuan geratu baita. Euskal txirrindularitzako garai onenak ez dira, argi dago. Dena den, turrak irudi politak utzi dizkigu aurten. Hemen ikusi esakegu nola Pogačar, lider zijoala, erortzen den, eta Vingegaardek bigarren zijoala itxaroten dion. Hori bai kiroltasuna. Halere, kiroltasuna ez zuen erakutsi hain zuzen Jumbo taldeko kide honek, Geraint Thomasek ura eskatzen dionean eta berak ura ukatzen dionean. Hau urarekin egiten badu, ezin imaginatu nola jarriko den 3 euroko estatu zaion kalimotxoa eskatzen badiote. Turra amaituta eta datorren urtera itxaron behar. Halere, ikusi nola garen euskaldunok, antza nekatu gara turra Frantziara ikustera joateaz, eta erabaki dugu bera ona etortzea nahi dugula. Hortaz, datorren urteko turra Bilbon hasiko da, eta 3 etapa izango dira Hego Euskal Herrian. Gozatuko dugu. Eta turra aspergarria iruditzen zaizuen horiei, animo asko, datorrenarekin behar izango duzu eta. Euskal ideiak barren laburretu ditut. Bai? Animaliak eta matasuna, nola horrek eraman ninduen protagonista emakume izatea. Ze aldaketa egon zan azkenengo 25 urteetan Baleran oso garrantzitsua egitu zitzaiten. Eta orduan horrek eraman ninduen
lehen egona den norbaiten larruan jartzera, ezta? Nolabait bueltan datorrena, eta orduan berak bizitzea, lehen nola zan baiera eta 25 urte beranduago nola dan, ezta? Aldaketa horiek adierazteko, ez? Gero kontrasteak ere adierazinen ditun, bertako jendea, kanpotik etorretako jendea. Eta orduan, honekin guztiarekin esaten nuen, protagonista emakumea da. 25 urte lehenago egon da herrian, ezautzen du tokia. Orduan zertara dator. 25 urte beranduago, ez? Hori da pixka bat nire buruari galdetzen niona, ez? Eta orduan esan, torri behar du, derrigor zerbaiten bila, ez? Baina, gustatzen zaiten, zerbaiten bila etortzearen ideia hori, baina nolabait ez aitortzea bere buruari zeren bila dator, ezta? Nolabait izatea hor, berak bere subkontzientean daukan zerbait, ez? Zerbaiten bila dator, baina beste aitzaki baten azpira. Eta baita oso garbi neukana zen, historio nagusia, ez zala Zuiako historio bat izango. Beste historio bat izango zala, baina, kontu hauen guztiengatik, nengo kontuak azalduko ziren. Hainbeste lago, hainbeste bildur, erlazaitasunik buruan, da hau baino herri hobeagorik zema daude munduan. Ara zerren duen ezateko ere, nik badaukat memoria, dirutigare bat ere zurratzoko egunkaria. Ikasi nitun da hoiek dira egileak, gure aitonen aitona jartzen zituzten legiak. Umore honez ibilitzeko izan daigun hainbat grazi, eta gehiegi kantatu zerik nola ez duen merezi. Jaso buruak jarrai aurrera, aldanik onduen bizi. San Fermin herrikoiak kanporatzen eta ikusezin bihurtzen saiatu dira. Herri San Ferminak Aldezarretik kanporatuz, etorkinen kolektiboak Antoñutitik, peinei kalean ekiteldiak antolatzeko oztopoa jarri, baina ez dute lortu. San Ferminen izaera herrikoia delako berez, San Ferminak herriarentzat egiten ditugulako. Herri mugimenduko talde ezberdinek, peinek, kaleko musikariek, artistek. Gure jaiak bazterrean ospatzeari uko egin eta egoerara egokituz, beste eragile batzuekin elkarlanean arituta, programazio ibiltari bat antolatu dugu. Eta egun hauetan, herri San Ferminak Aldezarreko kaleetan ospatzen ari gara, haien oztopoen gainetik. Hori bai, ezin dugu ahaztu San Fermin hauek egoera prekarioan ospatzera behartuta ikusten dugula gure burua, eta dinamika hau ezin dugula normalizatu. Hemen gaude, ez goaz bazterrera. Eskabidean taldeak aurtengo herri San Ferminentzat egindako abestiak dioen bezala, auzolan azerindako hazi guztiak nekez birrinduko dituzte haien harriez. Eta uztaren hila iritsita, harri guztien artetik ari gara loratzen. Gora herri San Ferminak! Foto oficial de este evento. Un fuerte aplauso, Chalo. Vamos a seguir de balitas, cuidado que no nos hagamos daño.
Ondo, urtero bezala lortu dugu azkenan irabaztea, kostata, beste urte tamaino gehiago, baina posik. Orain, kupela kuadriara amatea, kalimotxo batzuk botatzea kupelarekin, eta gero betiko, baskaria kuadriarekin, txarangarekin pasioak bota, eta gaur goiz etxera bihar lan egin bardelako. Oso nekatuta bukatu dut, benetan, dirudien, baina zailagoa da, oraintxe bukatuko dugu lasterketa, joango gara maiketako bat jatera, gero bazkalduko dugu kuadrilarekin, eta gero paseioak eta bukatzen den arte. Momentzu bertan atera gara etxetikan, baina momentu oso ondo. Gabaritzen da oso giro polita gola gaur Gasteizen, así que fenomeno. Oso gustora. Gogo askorekin, ze gainera hainbeste urte jai gabe se nota, eta ja gogak ditugu eguna pasatzeko. Gaur bazkalduko dugu eta gero paseiora joango gara eta gero etortzen dena. Orain poteo pixka bat, eta gero janaria, eta gero poteo, eta paseioa, eta ondo pasa, en general, ondo pasa. Eta edan. Orain herri kirolak ikusten gaude, gero zehozera hartu, bazkaltzera eta gero paseioetara, kriston gogoekin, azkenean egon gara 2 urte egon gabe eta urten indarrekin. Muskilda unibertsitatean egin dugun laburmetrai bat,
eta atera da gelakie baten gidoitik. Guk klasean aukeratu behar izan genituen hainbat gidoien artean, eta hau izan zen gehien gustatu zitzaigun ideia. Eta aldatu genuen, egin ditugu 1000 bertsio, 1000 birmoldaketa, hasierako, bai mantendu dugula, hasierako basea, digamos, pero gero aldatu ditugu gauza pilo, gauza gehienak, eta hori orduan atera da unibertsitateko lan batetik. Lehenbizi, izenburu hau, kortometrajean da baserriaren izena, muskil. Eta hasiera batean, karo, ez da baserriaren izen originala. Eta aldatu nahi genion izena, baserriari, eta hasiera batean sartu ginen interneten, Euskal Herriko baserrien zerrenda bat aurkitu genuen, eta pixkatan, ordan aurkitu genuen muskilen antzeko izen bat, eta gustatu zitzaigun ja nola zen, como sonaba, ez? Eta bilatu genuen, zer esan nahi zuen, zen muskilitzaren esan nahia, eta esan nahi du loratu bezala, ez? Ordan, karo, gero, labur metraia ikusten duzuenean, ikusiko duzu baduela bere zentzua muskil deitzea baserria, eta loratzearen esan nahi hori. Historia honetan kontatzen da pixkat adineko pertsonek o adineko emakumek jasaten duten indarkeria matxista azaleratzeko. Kontatzen da baserri batean bizi diren senare emazte baten historioa, ez? Eta pixkat nola emakumeak pairatzen duen indarkeria matxista bere senarraren partetik, eta iristen dela herriko maistra berria, dela hiritik etorritakoa eta hola, eta ja etortzen da aire fresko batekin, da gaztea, zebi senare emazte hauek dira adinekoak, ez? Orduan, maistra berria hori bada gaztea, hiritik etorritakoa, ahaldundua, orduan, etortzen da beste mentalitate batekin ta hola, eta pixkat bera ere nola sartzen den, da azkenean puzle bat, ez? Orduan, maistra berria, Luisa, sartzen da, puzle honen pieza garrantzitsu bat ere. Bai, gidoia idatzi zuen klasekide batek garaiak, eta berari kontatu zioten familiakoek, ez dakita monako, aitonako, lako zer, eta ensi dago, pasatu da errealitatean. Karo, gero guk birmoldatu dugu unezta guzti hori, hori ez, ja da fikzioa, pero egitan bai, pasa izan. Vale, zuzendaria bada, talde teknikoan zuzendaria da Marina Perosanz, gero zuzendari laguntzailea Eneko Goikoetxea, gero kamara edo Mikel Larrion, soinu teknikaria daukagu Natalia Berridi, Nile Jano produkzio burua, eta Sarairi arte burua. Aktoreak badira Pedroren pertsonaia egiten dela senarra Jose Ramon Soroiz, gero Isabelen pertsonaia emaztea dena Iñaki Irastorza, eta azkenik Luisaren papera egiten dela, lehen aipatu bezala, herriko maistra berria, Miren Arrieta. Egin behar izan genuen crowdfunding bat, klasean ere azaldu zizkiguten hainbat plataforma eta hola, eta guk aukeratu genuen Berkami plataforma, eta jarri genuen diru kantitate bat, hasiera batean, guk eskatu nahi genuen hori baino gutxiago. Ze uste genuen ere kantitate horretara iristea zaila ikusten genuen. Ze gehienak dira lagunak, ezagunak, familia ez da, iristen da momentu bat non hori ere amaitzen den. Orduan hori, eta gehien bat, iritsi gara helburura, de hecho pasa dugu, pero izan da ere, eman dugulako kaina asko sare sozialetan, beste medio batzutan ere izan ditugu elkarrizketak eta eman gara ezagutzera. Eta, de hecho ere, jende ez ezagunak eman diegu dirua eta hola, badago adibidez,
niri hori kuriosa iruditzen zait, badago ustu dela Brasilgo emakume bat, hasi zitzaigula, dela lan egiten du erakunde feministaren batean Brasilen eta hola, eta ez dakit ikusi gintuen Instagramen uste dut, eta komentatzen zizkigun, igotzen genituen publikazioak eta historiak eta hola, eta de hecho berak adibidez ere eman zegun dirua. Eta, jo, sabes, iristea araño, orduan hori, eta hori, eta gu pozik ze hori eske izan da ezer izan gabe, irudiak, aktoreak hori bai ez, eta trailer moduko bat ere, pero en si, kortoa ez genuen, orduan ezer izan gabe ainarrera ona izatea, eta jendea interesatua egotea eta hola, orduan eske izan da, bai, oso guai. Bai, guk orain muskilekin egin nahi duguna da pixkat zabaldu, ze guk hasieratik, ja, gidoia irakurri eta lehenbiziko bertsioak egiten ari ginenetik, uste genuen zela gai potente bat, ze adineko emakumeek indarkeria matxista jasatea, ez da asko, ez da gozo azaleratuta, ez, normalean beti entzuten da jende gazteagoarengan. Orduan, iruditzen zitzaigun gai potente bat dela, ez genuen utzi nahi hau klaseiko unibertsitateko lan batean bakarrik. Orduan, hasieratik ja, genuekan ideia hori, zabaltzeko, proiektatzeko tokitan eta hola, eta albazen festivalen batera edo bidali, ere. Pero egin nahi duguna da hori zabaldu. Eta horretan gabiltza. Eta magisek bat. Bai, fanen bitu. Venga, segi.